Kaixo adunatarrok, gaur erakutsiko dizuet Drive-en sartzen eta bertan karpetak nola antolatu eta karpeten koloreak aldatzen. Lehenengo gauza egingo dugu interneten sartu, Googleen, eta hemen Gmail eman goran, eta kasu honetan sartuko naiz IKT-ko arduraduna bezala. Pasahitza sartu, eta orain gaudeia logeatuta edo gure Gmailean, ez? Orduan, hemen goran laukitxo honei emate baldin badieu, hemen hirugarrengo hau Drive jartzen duen hiruki honei eman, eta ja gaude Drive barruan. Hemen ezkerretan, egon behar dezue nire unitatean. Eta hemen beran, eskubiko botoia emate baldin badieu, lehenengoan jarriko dugu karpeta berria. Orduan, hemen jarriko dugu, aurten gaude 2020 ikasturtea da, eta 2021 bukatuko dugu. Orduan, ja, sortu dugu karpeta. Etxengo dugu pixka bat. Jazta. Orduan, karpeta hau ikusten zuen hau, ingo dugu kolore aldatu. Bertan gainen jarri eskubiko botoia eman, eta hemen ikusten zuen aldatu kolorea. Eta igual jarriko dugu urdine. Ikusten zuen ja urdina. Gero, hemen bertan sartzen bagea, antolatuko dugu gure aurtengo karpetak. Hemen ere, lehenago bezala eskubiko botoia eman, karpeta berria, eta adibidez jarriko dugu musika, adibidez. Musika. Sortu. Eta hemen guain sortuko da, txingo dugu pixka bat. Abian, eta ikusten zuen musika, eta kolore aldatuko dugu honei ere. Hemen eskubiko botoia eman, aldatu kolorea. Eta honei jarriko dugu gorria. Eskubiko botoia eman, beste karpeta bat ingo dugu, karpeta berria. Jarriko dugu honei adibidez, English. Sortu, eta hemen, orain, beste bat sortuko dugu. Pixka tardatzeo. Eta honei, English honei eskubiko botoia eman, aldatu kolorea, eta honei jarriko dugu adibidez, berdea. Beste bat jartze baldin badeu, karpeta berria. Jarriko dugu adibidez, euskera. Sortu. Abian, hemen ezkerretan jartzen du, etxengo dugu pixka bat, eta ikusten zuen euskera. Eskubiko botoia eman, aldatu kolorea, eta adibidez jarriko dugu honei horia. Eta hola, antolatzen dezue, ikusten zuen karpeta. Hemen ikusten zuen 2020-21 karpeta. Hemen nire unitatea gora jute mazeate, 2020-21, eta hor barrunean urdin hontan, badauzkezue beste karpetak. Eta hola gero Classroomean ibiltzeko, eta dena antolatuta txukun-txukun ikoitezue. Besterik ez. Aio.